Euskadiko ekonomian turismoak geroz eta indar handiagoa du. Barne produktu gordinaren ia 1,6 hortik dator eta urtero azten doa. Diru iturri hori ziurtatzeko bisitariak ekarri behar dira eta Londresen gaur ireki da World Travel Azoka, bereziki interesgarria da. Turismo alorrean garrantzia handia baitu. Euskal erakunde guztiak egongo dira. Hiru hiriburuak eta hiru foru aldundiak. Euskadik stand propioa jarri du. Britaniarrak Euskadira ekartzeko nahikoa lotura ona dago Loiuko aireportuarekin eta hegaldien eskaintza hobetzera doala emandu jakitera turismo sailburu ordeak. Urrengo martxotik aurrera bi konexio berri izango ditugu, Vueling eta British Airways eskutik. Paisaia, gastronomia eta aisialdia dira oporra dirako erakusten zaizkienak. Edurne Pasaban mendizaleak oinezko mendibueltak ere proposatzen dizkie. Basketurrek interesa dutenei aldizkari digitalean sartzea gomendatzen die. Basque Country Magazine Euskadik turismoari eskaintzen dion guztia, sakonago ezagutzeko, interesa dutenentzako irtenbidea da. Pasaden urtean 2.400.000 bisitari etorri ziren Euskadira, eta dituen esanetan gorako joera du turismoak.